Eneritz eta Sustrai adoptatzeko tanden bikotea zirezte. Haujaren lehen ezagutza egin eta hura anutzirik etxerat itzuliak zirezte. Ondoko itzorduaren bea zaudete. Eneritz hasita hiruna bertsu, 8 handia. Lehen pausoan hartu ginuen, anoieranzko txartela, orfanatora hurbildu eta aze irrika itzela. Berritze bueltan noala Sustrai, jakin senditzen naizela. Nire den zerbait kendu balute, nire den zerbait azkenik kendu, izan balute bezala. Aurra ezautu ta sentitzen dut nik ordea poz itzela. Prest daude bere jostailuak da, prest dago bere logela. Naiz eta aurra beltz-beltza izan, beltza ikatza bezala. Dagoeneko iruditzen zait, nere antza baduela. Zure hitzak nik entzun ditut ta, badut argitu beharra. Zuk hegazkinan ez ote duzu, Sustrai galdua iparra. Guri gertatu zaiguna ere, ez da bate gauza txarra. Tokatu egin zaigulako gaur, anoiko aur beltz bakarra. Beraz nahastu ote naiz maite, begira begietara. Aurra ikusiz ta azkartu zait, emozioz bihotz taupada. Baina maitasun seinale haundi, ta izugarria ara. Lehenago ere esan izan dut, maitasuna itxua da. Ene maitea horretan biek, ados gaude gaur bederen. Ez aserretu ez dizut gehiago, irri merkerik eginen. Azken finean biok umea
etxean nahi dugu hemen, eta azala zer nahi izanik, ea fite etortzen den. Izan zuria zein izan beltza, neri berdin zait zeharo. Haur txiki batek bihurtzen bainau, ni askoz maitekorrago. Dagoeneko hurrengo zita, noiz helduko behan nago, gure ametsa dago